Uda honetan ere, Ipar Ameriketako euskal komunitateko gazteak gonbidatuko ditugu Euskal Herrira, gure kultura eta beren sustraiak ezagutzera. Prest altzaude zure etxeko ateak irekitzeko? Gukiaz ateak irikin parte hartu genuen, eta esperientzia oso aberasgarria izan zen. Iazan etorri zan gure etxea eta sekuleko esperientzia izan zen guretzako 3 asteetan oso harreman estu egin gendulako. Ateak ireki ekimenaren helburua euskal diasporako gazteen eta gure arteko harremanak sortu eta sendotzea da. Familia giroko egonaldiak komunitateen arteko zubi eta etorkizuneko elkarlan bilakatu daitezen. 3 aste horietako esperientzia oso politia izan zen. Eta pentsa bere familia Euskal Herrira etorri eta elkar ezagutu genuen. Gauza oso politia gertatu zitzaigun eta kasualitate baten ondorio Samek bere herenamonan baserri ezautu ahal izan zuen Urepelen. Ateak ireki programak Ipar Amerikako euskal elkarteen babesa du. Sarea osatzeko nahitaezkoa dugu euskal familien laguntza. Elkar ezagutzea, elkar aberastea da. Zuek ere, ateak ireki. Eman izena lehen bailen eta ateak ireki.